Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, eta horrela 123 arte urteak dira Ordiziako Martinez jatetxea zabalik daramatzala. Aurreko mendean ez, aurrekoan zabaldu zuten aia ama eta gaurkoan Xavier Martinez bertako arduraduna nagusia izango da gurekin bere errezeta bat prestatzen. 123 urte, la Ordia. Kaixo lagunak eta Xavier Martinez ongi etorri. Ore bat hemen izatia. Ezautu jau erreportaia pare batia, baino gaur hemen, ez da? Ona, etxeko errekin jakarriek, ez da tripakik? Ba, hoi da, etxeko betiko platerra eta, bueno, han guztoko abintzat eta zeitzen dugu egiten. Eta zerbait mejoratu indeu, rezeta, eta nire amaindakoa eta nire amona, eta, bueno. Gire ikutu eman dio, Bueno, ni lagungarri bezala, karriet hemen txitxire batzuk ingoitu krematxo bat, eta gero beste batzu laben lehortuta, lagungarri bezala, eta gero, 123 urte. Malda jatetxikan Euskal Herrin? Jatetxea, nik ez, Ikez, hasiratik ez hau, ez da? Jatetxea, ez. Jatetxe, baina balda Euskal Herrin urtein jatetxe bat hainbeste demora dakana? Ba, ni uste, ez dakit, lau generazio, ni laugarreneko generazioa naiz, eta ez dakit dengo denik edo ez, baina, bueno. Bosgarrena martxen aldao? Bueno, alaba hor zebilen, baina beste bide bat hartu dugu bain, eta, bueno, lautza etortzen da noiz behinka, baina, bueno, Guke bide batzuk hartu genizke, baina gero vuelta etxea. Etxean earkiotek. Bueno, adi lagunak, saio bikaina dator, eta tripaki ezin hobiak ingoitugu. Bueno, lagunak, gaurkoan, gure Martinezek esango egu, nola ingo dauen errezeta. Bota, Xavier. Bai, bueno, hemen daukeu tripakiak, hankak, muturrek. Bale, hau dek dana txekorrana, ez da? Txekorrana. Txekorrana, bale. Bueno, nahi behintzak gustatzen txekorrana jartzea. Behienak ere, bueno, gustokoa dira ere, baino, bueno, netzate fuertegok, baino hor bilatzen du pixkat finego izatea eta guzti. Bale, ba, ez txuleta zar bat emezela sustantzia bilatzen hemen, xamurtasuna bilatzen. Ni txuletan gustatzen zait zarra izatea eta hoi, baino hemen ez. Baino hemen kasuetan txalana, ados. Bueno, hau pentsatzen dut, hau goen gordin gina dakau, egozin behar dugu, ez da? Egozin behar dugu, zatitu eta egozi. Bale, zatituta sartuko dugu orduan, eltze... Bale, sege jokin sartuko dugu? Hoi sartuko dugu, jarriko dugu gatza, eta hemen daukeu... Urdai azpiko pixkat? Urdai azpiko nezur bat, iberikoa. Vale. Eta hor bere puntxu emango dio ere, eta hori hola bakarrik egoziko dugu. Vale, eta gero hemen, esan dezu beste alde batetikan, jarriko ditugulan, pentsatzen dut barazkik, bai porrua, baratzuria, piperra eta tipulina, martxan, ez da? Bai, hoi ondo xetuta jarriko dugu. Txoixoe eta urdeazpiko eta iruilarrea umatua. Hoi ere, txikitu ingo dugu, ez zati oso txikiz, baizik... Pusketa batzu topatzeko, ez da? Hori da. Gero hemen daukeu ardo txuri pixkat, jerez. Jerez ardua, ze gauza ona, Bai. Honek ikutu erra mokatu, ez da? Bai, puntxu ematen dio ere. Hemen tomatea, hoi eskalda ingo dugu, zuritu, erditi zatitu, pepita takendu, kolatu pixkat, eta gero ingo dugu tomate hola kutxiokin dona txiki-txikin da, saltzeiteko. Bikain. Hemen, pimentoia, pimenton de la vera, ahumatua. Eta hau zer dek, iparraldeko piperra, o zer dek hau? Bueno, iparraldeko antzekoa, baina hau dek piparra de Ibarrakoa. Ibarrakoak ininda, Bai. Bale, Ibarrako langostin nual, sarra gelditzen dian agoiek gorri gelditzen dian. Hori da. Bale, gorritu eta gero txikituta. Hori da, arane baserrikoa, Ibarrakoa. Arane baserrikoa, ona. Eta gero hemen piperri pixkat, eta kaiena pixkat, bale.
Vale, eta hori dana martxan jarriko dugu, eta behin egozita daunean, orduan sartuko dugu saltzara, ez da? Hori da. Vale, oso ondo. Vale, geho nik esan detena, simple izangoak. Lagungarri bezala, hemen krematxo bat ingo dugu, hauek egozita daude, baina ingo dugu da tipulina moztu txiki-txiki, jarri gorritzen, behin potxatuta daunean, botoko dio txitxirioak, eta birrinduko dugu piperrautzakin. Uste piperrautza hori alde bat eutziko dugu, eta nik honekin ingo dut, probatu nahi dut. Osea, zuk egarrizun piperrakin. Eta gero baita ingo dugu. Hau esek, jarriko dugu hemen dakau, tipula hautza, dakau baratzuri hautza, baita piper pixka botako ditugu, eta laben lehortuko ditugu. Gero txitxirio kurruskari batzu topatzeko bertan. Ondo? Ondo. Haber ziaten liatzen nire errezeta. Bueno, orduan, nik jarriko naiz honekin, zu barazkikin, o nola kudeatuko dugu? Nahi ben izait. Bai, venga, gauza tingo dugu. Barazki zuri pasako izkizu, hemen txe, jarriko zea hemen, barazki hauek txikitu, hauek tako beste lapiku bat hartuko dugu, eta ni hasiko naiz, hemen ura gatzakin jarrikoet, eta tripaki txikitzen. Hoi da. Tripaki muturrak, eta hankak baitare. Oso ondo. Oso ondo. Bueno, Martinez jatetxia. Bueno, jendia jakiteko ni bakin nunda hon, baina kontatu jendia inunda hon. Ba, bueno, hor gare plazan frenten, erdin. Ordizin. Bai. Plazan frenten, Elizan ondon, hori da, betiko etxe bat, eta urte pila bat arren eskugan, así es que, bueno, ez da... Urte pila, eunda hoita mairu, oide marka hi. Oide marka. Zenek hasi zilan historia guztia? Ba, nire berraitona, nik usten beak erosi zula ja etxea eta guzti, itxasondotik etorrita, eta haiek egiten zuten han komerzio bino solako zerbait. Orduan, harrek zan... Ni ikusita aktas notariales eta olako gauzak de oficio fondista. Bai. Orduan, kozineroi eta fondako lan egiten zuena, fondista egiten zuten, hori nik uste frantzitik etorritakoa. Eta, bueno, harrek hasi zan harrekin. Almacén de vinos, tal. Bai, lehenoko benta horiek bezala danetik zehon horietako bat, ez da? Eta gero buelta handi bat nire atxona eman zion, atxona Gregorio, harrek eman zion buelta... etxeri, obra bat egin zon, guain dela ez dakitzen maruten, baina kriston obra egin zon etxen, ja sukaldea definitu zon, kafeteri bat, denda bat, eta horraz izan, izan sifoia, gasolina ere saltzen zan, denetatik. Denetatik. Hori ezagutu zuzuk, o zuk nola ezagutu zuia? Nik honekin hasiko naiz, o... Bai, ekin. Eta zuk nola ezagutu zuia, jatetxia? Zu adibes gazte zinean nola zan? Nik han jaiota, eta, beti 6GH-en, eta denok, han lan eiken. Beti zeo zeiteko, Beti zeo zeiteko, hauek harria, botellero bezala han ibili, eta... Hola, zinituan iraetakin kasko kateatzen, botella zarrak ustute. Ni dauket argazki bat, han etxen, kamera batekin, behak ekarrizian, Benita, behak ekarrizian argazki, eta ni dauket hola, mostradure honean eta begi eta burua bakarrik ikusten zait hola txiki-txiki inda. Osea, antxe hueltak txikitatik. Bai. Ondo. Ja, noiz hartu zenun zugia lekukoa? Noiz izan zan zure... Guain dela, nik uste, ia 25 urte, hola. 25 urte, ja, hasi aizela eta hartu dezula lekukoa. Ni sukaldaritzako eskolan egon nintzen, han klasek ematen 11 urte, hola, eta handik ja, honea... Osa, zeu klasek ematen hasi zinen. Bai. Han ikasi nuen, eta gero deitu ziaten, nahi nuen, eta, proba iteko hasi nintzen, eta bakik, gero... Eta balekoa itzanez, lanea, bai, gero ama jubilatu zan, zengo deu, dauta bestea, animatuko nahi zauntza jutea, eta... Eta hartu zen duen lekukua, eta martxan jarri zinean, eta gaur arte. Bona, asko aldatuko zan, pentsaten, asko bere aldaketak eukiko zituen. Mi pentsaten, hauek betiko errezetak izango dira, baina pentsaten guain ikutu berezik eta ematen hasiko sinala, ez da? Bai, da nahi, han nik goratzen naiz, errezeta pila bat egiten dugu gaindik. Osea, nire amak egiten zon lehatza rellena bat, horriziko festan azkeneko egunen, kuadrian egunen, guandik rezeta hori egiten dugu. Betiko rezeta da lehatza hola jarrita, barruti rellena eta mariskoak zerrekin betetzen dezue? Txangurroa, almejak, mariskoakien. Dana baleko. Hola farsain da, eta dana sartuta, josi, laben erre, gero Amerikana gainetik jarri, eta zerbitzen da bandeja lehen bezala.
Ona. Hau pusketa kenduko jot, ez dela, ez dakitan asartuko zaiten. Vale, erdia jarri jozu. Erdia jarriko jot, hau kenduko ditut, eta hau sartuko jo pusketetan inda. Egia esan tripakik, ni amorratua naiz, asko gustatzen, oso xamurra dira. Baina gero, tripakin arten. Mutxurra topatzean ian, hoi erreginak, tripakita mutxurra dakan testura nahi gustatzen zait, baina asko, amorratua naiz. Eta askotan, esateko, beti tegue, jendia tripakin mutxurrakin. O tripakin mutxurri gabe. Eta nizatez, zeratik ez daiten mutxurra bakarrik? Muturrak, nik gara zena, nik lehen da praktikak eiken, Bai? urepelen. Bale, ze jatetxe ona. Lordi, gure laguntzaia dana, ez dakit ezagutzen dezun. Lordi, urepelen urte askoan ibilitakoa da. Zerbait, baina guain ez da... Bea guain irakasle da gure eskolan, baina urepelen zukaldere buru eontzan urte askoan. Bai, urte batzuan bai bentsat. Bai, Bai, igual zu baino gazteo da, eta igual etzen un elkarrekin topo inan. Nik ane honitzen, jazta gitzen urte. Emez hortzi urtekin nola. Bale. Eta han egiten zon, honek Iñaki uste zala... Zukaldere burua. Bai. Callos y morros juntos, pero no revueltos. Juntos, pero no revueltos. Eta platera zan, platerea, alde bat tripakik, eta gero beste alden, patata pure pixka batekin, 2 mutur. Eta piper gorri bat. Hor bada oleku bat, ni gaina Durangotik pasatzen aizenean da Mañarian, dago harritoki, leku bat, hor mutxurrak iteitue, hola, beti juten eta mutxurra, albardatuta hola, arrautzetik pasata, hogitartian jartzi zu eta, buah, earra bokau ahi, earra. Eta belarrik. Eta belarrik, buah, amorratua naiz, amorratua. Gio jendia asko katze egiten dio, Osea, o bai, o ez, hori tarteko gutxi ziok. Gauza hona dianean hori gertatzea, o bare, o oso. Bueno, eta pentsatzen dut beste sukalde mota asko, beste sukaldaritzare ingo zula. Ze jateu jendia gehiena zure txagutean? Gehiena gustatzen zaigu garaiko produktu erabiltzea. Han, guain ensalada bat beti eukitzen dugu urte guztie, ensalada bat barazkikin indakoa, eta guain negun erabiltzen dugu neguko barazki. Gero guain txixak etorriko hilarrak, gero ontxok, eta hoi segitzen dugu pixkat. Ontxokin eta txixak eta lan asko egiten dugu, eta barazkikin ere bai. Ados. Eta gaina hor merkatu onduan egon da, ezin hor, ez da? Bai, hori da. Merkatua jun, bertatik ja, merkatua jutezea, hola itezu bihatzak indakarrite izue, generua. Gaur ez naiz jun, baina batzutan berandu ibiltzen naiz, baina bauzket hango batzuk ja direkto eskartzen dieta, segurako batzuk, beste batzuk aramakuak, eta, bueno, haiek ja... biharko ekarri jazu hau, eta batzutan, baina plazara jutea, guztai zaitere. Claro, demo berda ikusi eta genero berrik ikusi, ez da? Eta baina tripakik zer dia, etxeko buke insignia esateana? Beti izan die, eta guain, jendea beste, berriz modan jarri die, o ez dakit zergatik, baina, lan pila egia ite tripakikin. Bai. Lenguan hemen arategi bateko berdina, esatezin, kilo pila ina izaltzen guain tripakinak. Bai, eske... Ni ustere bai etxian utzi indula mundu guztikitiare bai, ez da? Eta igual nahi duna jan, jun behar du noa baitea. Gero... Ez da, gero etxen ez da inorreiken, guk eamateko asko egiten dugu. Bai, Ere, eskatzen dute, raziok eta hola, tripakina. Zema kilo egiten duzu da, egiten dugu 6 tripa, astero. Astero 6 tripa. Bai. 6 olako ekarri duzuna bezalakoak. Aste arten 6, bai. Hoi erdie da, Hoi tripa erdila ekarri ezuna. Osa, laurdema sartu dugu. Hoi da. Jope, erra genero mordua erabiltze zuena, bai. Eta gehiena zeateatzea, pintxotan edo jendiak etxea emateko jatetxian. Olako bole txiki baten eta hor pintxotan eta raziotan. Raziotan, bai. Vale. Bueno, eta horrei jarraitze jona, zein dia beste errez eta erreginak etxekuak? Bueno, ontxok darena, ontxok bi revuelton eta jartzen dugu ere baratxurikin salteauta eta arrauz batekin abaja temperatura erdin jarrita. Ze gauza ona. Pimentoi pixkat, eta hoi. Aia. Gero arraietan, guain txipiroiek darena egiten dugu pelaio. Bai. Txipiroiek entzeboiatuk, pelaiok, eta hor jartzen dugu, baina ez die txipiroiek erreinatu, die biegia hondik, pixka tamainoko kilordiko kola, hola zatituta hau bezalakoa,
Eta hau jartzen dut tipola pila batekin, porru pixka eta piperra, piper berdea. Jartzen dut dana potxatzen, egin da daun gero, hori zerbitzen dugu, aro batekin, jartzen dugu hor txipiroiet bere tipulakin dana potxauta, kentzen dut, eta gero langostinola frito gainen. Bueno, dana ona, ai ama. Bueno, hemen txaiga txerreke txarraka, ezta? Ni tripak izartu ditut, itxiet, zema demora ematen diozue gozten? Ordu eta 10 minutu. Ordu eta 10 minutu. Bai, segun gukan gure eltzen nola jartzen du, hemen ez dakit, Bai, guantxe mandio deurra, laizte hasiko hau txiki txarraka. Bai, oizuetako da, ez dakit olio birgina, kilorea, ose botako. Ez dut erabiltzen olioik. Bere grasa daukena eta... Bale, baitu hori, nahazu, pikatzen junte egan bitartian. Hau txoixo eta jarriko jot. Bale, utzi hemen, pikau desuna. Bale, oie garrazoia. Ni batzu ja emango jote bai eurra, eta orduan inbiar ditugu, barruki beste txerrikiak ondo txikitu, eta koipe horretan ingo da barazkia, ezta? Bai. Ona. Egia esan hori aprobetxatu inbiar diabolako gauzak. Askotan iten deuna da olioa gota, eta gero sobran daun. Bea bauke, urdea ezpiko eta txoixoe bauke nahiko. Bai, eta hiru gilarrak eta, egia esan bai. Ingotena hau txikitu, eta berta, jutean nian jendia zuen etxea jatea. Ze jatea gehiago, karta, menu berezin badakazue, asteburuko menua, ez dakit... Bueno, han dakegu, astero dakegu menu berezi bat. Jarriko jat? Bale. Menu berezi bat, gero eguneko menua ere ematen dugu, eta gero enpresako menua ere badaukegu. Eta gero, asteburu, sobre todo, handakeu menu berezi bat, gero menu degustazio bezalakoa, eta hor beti jartzen dugu, hori aldatzen dugu astero. Bi menu horiek astero, eta gero karta fija bat. Baina beti, saiatzen gara pixkate garaiko produktokinta jartzen. Hori, esazoiko, eta jendia jutea nian gehienetan zeskatzeu, menua, o gehiago karta jutea jendia? Segun edan, iganden izaten bada, menua iganden ez dugu ematen, asteburutan, menua ez dugu ematen. Ematen duguna da... Bale, esan dezun menu hori astegunian bakarrik egotea. Bai, asteburutan ematen dugu menu berezie bat... Larun batean eta igandean. Menu berezi bat, gero menu degustazio bezalako menu bat, eta gero... Nahi asko gustatzen zaizkit, degustazioko menu horiek, zeatik handakazu aukera, etxe hortan jun, da etxe hortan ze jatean, da ia danetik gaztatzeko, ez da? Eta menu hortan gainea guk egiten duna da, saetzen gehan behintzat jartzea betik, guain xixak etortzen badie, menu degustazio hortan xixak egon goie. Ze ona. Piskat, garaiko, barazkik, igual guain orburuk ja bukatzen nahi die, baino geratzen badie, beti entxalada bat orburukin indakoa, gero xixa batzuk, gero guain nahi jartzen langostino batzuk laben erreta, ainanako gatzakin. Ona. Eta gero aukeran ematen dugu, arrai bat jartzen dugu, gero, arrai bat normalki legatza izaten da, o txipiroiek esan da izutena. Joder, txipiroiek daztatzen nahi nahiz, ai ama, ze gauza goxua. Asko oso guztoko die. Normala. Edo lehatz bat jartzen dugu txangurrokin. Eta beti gainea egite zue sukaldia, baina tradizionala, ez tezu itetzea espuma ikan, da esferitik hasiik, eta holako historia, ez da? Ez. Betiko janak. Ez dauket ez. Nire makinaria oso errezda. Zua eta labana, Hoi nahi eta beti zate, nahi lagako bazitxiaten plantxa batekin, da labana batekin, bizitza urratako nian, Haladek. Bueno, hemen txe, nahiko aurreatu dugu, Barazki txikituta azkau, hemen txerrikike bai, ostra, hau esan diazu nahiko hundillo iteko. Esan diazu hundillo iteko. Pixkate, hau... Nik ikusi dana txiki barazkik eta gora torre naiz. Bale, hau hola jarriko deu. Bale. Oso ondo. Bale, horre, ikantxa pixkate emango jau. Eta bitartian zer dute zaizu, erreportai bat ikustea juten bagea. Primeran. Oso ondo. Eta noa jungo gea? Getxo haino jungo gea, la despensa jatetxera, eta ikusiko zu, beste gauzak goxo-goxoa prestatuko. Guazen bertara. Kaixo Joseba, hemen gagoz la despensa jatetxean, areetan, Aitziber eta Leire, nahi badu zuen sartu gu bizitatzera.
La Despensa jatetxea zabaldu zen 2013an eta proiektuaren atzean dagoz Manu da Kaparrosokoa eta Aitziber da Getxokoa. Oso ilusio handiz hasi ziren eta horrela jarraitzen dabe. La Despensa jatetxeak oso kokapen ona dauka. Hemen daukagu Esake plaza, daukagu metroa hementxe bertan eta Bizkaiko zubia bebai hementxe dago. Espazialdetik daukagu bi espazio, bat kanpoko terraza eta beste bat barruko jangela. La Despensa daukagu eguneroko menua, astelehenetik eguenetara, eta gero daukagu karta, 7 egunak. Bai bazkaltzeko eta bai afaltzeko. Eta momentuan egiten duguz pintxo gehienak. Espezialitatea da La Despensa pintxoa. Da atuna, antxoa, piparra eta ogibarria. Berotsua eta oso dago. Batez be, Despensa da ezaguna okelagatik. Okela ekarten dabe Galizitik, Euskaditik eta bai Nafarroatik da okela oso espeziala. Honetaz gain, bebai daukagu barazkiak. Manu da Kaporrosokoa eta berak bere hortutik ekarten dau barazkiak biologikoak 100%. Eta honetaz gain daukagu bebai ostrak, ekarten dabi egunero. Ekarten dabi frantzitzik. Oso onak dira eta, etorri nahi badozue ez galdu hau. Zalantzari gabe gure izarra da okela. Eta nahi badozue orain, Jorgek prestatuko dozku txuletoia. Hemen gagoz parrillan, Jorgerekin, eta prestatuko dozku gure txuleta. Txuletaren sekretua kalitatean dago, hau dator Galiziatik, baka rubia deitzen dana. Okela hau daukagu maduratzen 30, 40 egun gutxi gora bera. Okela hau ganado larria da, erderaz esaten danez ganado mayor, oso zaporetsua da. Horregaitik okela proposena da parrillan egiteko. Txuleta aurkeztu orduko, kentzen dutxagu zurra eta grasa hori, eta zatitzen dugu eta atzeratzen dugu beste parrilla batera. Lagungarri bezala jartzen dutxagu etxean egindako patata pejitoak. Orain txuleta presentatzeko, okelaren grasa hartzen dugu eta bueltatxu bat emoten dutxagu platerrari txuleta ez pegatzeko. Eta hor gatza jartzen dutxagu ganetik eta bakoitzak erabakitzen dau, nahi badauen gehiago egin ero gutxiago. Bueno, Joseba, hemen daukazue gaurko proposamena, La Despensa jatetxean, areetan, eta etorri nahi dozunean. Txin, zuekatik. Hau, pairukote, ze garbidan, Lenga ja eharra da nian, parrilan bota huelta eta huelta, Eta ja nauzi. Oinetza parria kategoizkoa da. Bai, ez da? Asko gustatzen nahi. Nire, bere ikutu emate dio, eta gaina esan duen dena maua eta jarri duen bezala, hor hau natural ematen dio, eta egia esan, zei txuleta horrek. Bezarka da hondi ba, lagunak, eta gurean jarraitu gara. Gau esaten zango txon, betu, hemen daka hoia, salda, tripakik, betu ze gelatinoso. Tripakik egon dian egozten, salda, dakau murriztuta, eta tripakik ja egozita. Hemen txein deuna da, bota, lehen ikusi zuen bezala, txerrikik, eta indue behin koipiatea, eta guain hemen barazki botako ditugu, ezta? Bai. Vale, barazki botako ditugu, eta baita egin behar deuna da, eskaldatu tomatek, ezta? Esan deun bezala. Bikain. Zuk lagunduko jazu, nik hauek marra bat iten dio. Zu eta nik egin izuz. Inberdietena da, tipulina hori txiki-txikiin, gero txitxiroak bertara botatzeko, bale? Tipulina osoa? Bai, tipulina osoa botako deu, gozotasun pixkat emateko, eta jarriko deu hemen martxan, gero txitxiroa bota, eta erresa, birrindu, eta listo. Osondo. Bale, hau zeatil gorde dezu pixkat. Nahiko dakalako? Igual bai. Nahiko alimaka, betu txitxirentzako erabiliko dugu hori. Hori eta tipula. Tipulina gasunean dana botako jo. Hemen jarriko dut. Bai, oso ondo. Bale, hori azteko, nik esan detena betu, eskaldatzeko. Eskaldatzeko, hau esan dut txitxirentzako erabiliko deula, baina beste batateakoet. Beste batateakoet hemen txe, berdina, eta hemen jarriko dut tomatek eskaldatzen. Zugite alde oso marra txiki bat eskaldatzeko garaen gero erresago irikitzeko. Zeite oso goitikan, ala behitikan. Hori ez da okuidoikan, ez da? Niko ikaldetik ito normalian. Bai, baina ite diotena da behitu. Hau, eskaldatzeko. Eta iten diona da, eskaldau da golpe bat eman, urberotan. Eta hoi, gero, azala errezateatzeko. Orduan, iten diona da, marka txiki bat, bai alde batetik,
bai bestaldetik, isa bat, Bai. eta orduan gero erresago irikikoa bertatik, bale? Hemen jarriko ditut, behotzen jarriko eta aurrena. Bueno, eta zenbat urte ibili zinan etxetik kanpo? Lehen da bizi ez daki jatetxetan, esan dizu irakasle bezala. Han ikasten, sukaldaritzako eskolan ikasten, eta gero handik ateata urepelea juten ditzen, praktika eta ikea. Vale. Eta gero, egon nintzen urte bat, atxaldetaz juten ditzen arzakea. Vale. Eskolatik ateata. Juan Marina, ze gauza, han laboratorioan da biltzaltzinan, Laboratorio lehen ezeo. Ez etzion leheno. Neno garaien ezeo laboratorioik. Sukaldean zituen laboratorioa. Sukaldea eta karboizkoa. Nei hori, zenbiak esate dit. Ez que, da gustatzen zaio gauza probatzia eta hola, guendi gaztia da, behatzi, eta inberitu baino. Baina, esateu, aita, Juan Marik laboratorio daka, zuzeo ez dakazu laboratorioa, Eta nea, manez, ia azte izenean, jarrizak laboratorioa. Ingo jau, tanetik etxian. Egia zan umiai, esperimento horiek, emate joe, pixkat goxotasuna, ezta? Ordu nibili zinean, Urepelen, Juan Marikin, eta gero Juan Marikin, igual urte eta piko, egon nintzenan. Fernando Bárcena, bai, arrekin, demora hua, arrekin, temporaldi bat egon zinean. Fogonero, Vale. ikatzako sukalde bat zeuan, eta goizen nua piztu, eta kontrolatzea, eta hemen kontu zonekin. Baina, hau argi kontu zonekin, baina ikutu hau da, garrantzitsua ez da. Hori, sokarrat hori, taka. Eta gero gaina hori ardua botatzekenian, dana askatzen dek, eta sustantzia ematen dio. Eta adibidez, Zubazenekin ja hor sukaldari izango zinala, ja... Bueno, nik etxenta ibili nintzen, eta gero Urepelen ere bai, eta gero, baino, han etxeuan ikusi nun beste sukaldea, beste hauek hasi ziren ja sukalde berritzen, eta generoa Frantzitik ekartzen zuten. Vale. Eta han beste gauza bat ikusi nun ja. Vale. Ez da, bueno, nere etxen asko ikasi nun, baino han... Baina ikusten zu beti ABCD, eta horta ikusten zu eta beste historia. Beste rollo bat, Juan Mari etortzen bere kotxekin Frantzitik, eta belarrak, mantekillak, natak, eta... Gubak izu etxen guendiko laite deula dana. Nera nahi asigor, sukaldare burua dela, ostegunero, gu baina... Guain dela gutxi onzan etxen. Bai, gu iten dugu, asteazken eta nitxi, jatetxia. Zulan gehiena dakazu nien iteia. Han merkatu onduan da. Bai, eta area, eta jutea, merkatu eta guztai zailo jutea. Eta xigorrek iteuna da, ostegunero goizian, bere kotxe hartu, furgoneta txiki daga, eta Frantzira jutea. Eta kartzeitu, bai esnekik, belarrak, eta holako izoi beti barazki txikik, eta hortako hartzeko ostegun goiza. Eta egia esan ondo da, osea, jutezia eta ikusi dezu, produktua, eta hola ekartzizu astero gauza berriak. Nei hoi jutea, merkatua jutea, eta nigo porreta jute marren zehozen lekua, ja, urrengo egunen ja, galdetzen da, merkatuan nundan, kaian aber nun deskargatzen da, eta zer dutan, eta... Gu beti gure salta, guri, odolori guri... Gero ja, nemazte esaten, indezu, ja, mendik aurrea, ja, beste... Guri ere bai sartu digu odolori gure aitak ere bai, gu beti, jute, gu surfan arira, jute, gu beti surfitea, ez dakit noaino, baina gero bai, merkatua joan, ikusi produktuak, eta gila esan, ze berezia dian, zenbat gauza aldatzen dian, segun nun zauden, Ardua, botako jot. Bai, bota la. Ona, oida, eta horrek iteuna da baina, azpiko kaltza. Oida. Ze sustantziai da hortzen ja. Ai, ama, horre, arrauta presetu batekin jateko hori, Ai, ama. Eharra iten da gehiago. Eharra. Hemen, nibani joa txitxirio hauek labian sartzea. Esan dut erabiliko etela hemen, Xabierrek ekarri un piperrautza, behitu, botako jau piperrautza. Botako jau tipula hautza. Vale. Eta baitare, baratzuri hautza. Eta behitu ze gauza erresa, Txitxirioak egosita daude, Dia potontzin etortzen dianak egosita, horietako batzuk. Hemen, eman bi vuelta, horrela xe, dena naztu. Aipa, hau, garrantzitsua, gatzan puntua, hor, kurruskari pixat eukitzeko, gatza. Eta egiten deuna da, hemen jarri, pixkat, banatu, eta labian sartu. Vale, hau listo. Ezin joge. Txak, eta txak. Oso ondo. Vale, hoi krema inbiar nun, baina ondo torko zai finatotzea, Vale, ingo etena da hemen. Hoi, aberotzen nahi zait. Pixka zua jetxin goiot. Eta botako etonea. Bakarri tipulinak irin behar nun, baina ja hor piperra eta batzu jare etza jogazki torriko. Kremita honei.
Botako jau pixkatonea. Bale, beitu haue, beitu nola zidian tomatek hemen irikitzen, Behaiek esategue. Beitu, azalak ja azten dianian nola irikitzen, ez deu nahi tomatek egostia. Nahi deuna da, azalak entzia. Azalak entzeko, eskaldatu batekin izan deun bezala, nahikoa da. Iepala. Eta ikuste zuen bezala, guain ingo deu, Xabierrek esan duen bezala, txukun. Azalak endu, beitu zerra eskentzean, Txak, txak. Eta gero esan dezu, pepitak atea, eta pepitak iragatzin goitu gula, ezta? Bai, bueno, hoi koladore baten, Bai, eta kazola bat beran jarrita, hor erritizatitu, bai. eta gero, barruko pepitak eta bere ikendu. Iragatzin, baino pepitak ekartzen duen mamila aprobetxatu, hoi da. Ona. Bueno, eta Xavier, Bai. zu irakasle zinanean, zukaldaritzako irakasle, ze erakuste zenun, ze arlo erakuste zenitun? Netzat zan beste abentura bat antzartzea, Bai. nik ez nintzen maixu, Ez? Claro, ni sukaldaritzan beti eta sukalden ibilita, baina bakarrik sukaldatzea eta hoi bai, baina nola klasek eman behar eta guztioi, hoi ikasi behar, eta teknikak eta jendea atento egotea, eta horietako gauzak ere ikasi bat. Zer izan zan zaiena zuretzako? Jode, a ber, ni momentu gozonak pasan, a ber, momentuk die, han ibili ginen, gero Eusko Jaurlaritzakin, bueno, ia mundu herri ezagutu genuen. Nundik noa ibili zinean ba? Eraman genuen, ibili ginen, Parisen, Roma, Milan, Chicago, Mexiko, ez dakit, leku pila. Eta zeite zenun leku hori guztitan? Promozio egiten genuen, adibidez, igual, egin bat zuten promozio bat Balenciaga adibidez, ez? Orduan guk egiten genuen azkeneko afarie... Catering bezala edo? Ez, bazkari ez hotelan, hotelan egiten genuen, igual 200 lagunentzako, turoperadores, bueno, jendea hola politikok eta hola, eta orduan eramaten genuen, adibidez, getariko, antxoak, dana lehatzakin eta dana arraiekin menu bat eindakoa. Ze ona. Gero juten ginen beste leku batera, eta ematen genuen bakaiaua, eta bakaiauekin, eta hola. Eta oso ondo. Ondo. Eta zein izan zen leku berezien egin berri izan zen una baskari berezien bat, edo zeo oso berezien? Berezie Kuban. Kuban? Bueno. Ze gertatu zen? Eraman genuen, gure genero guztik, eta hasieran ez da ezer permiso berezi bat daukagula, han inbardula gobernuntzako baskari bat. Bai. Zan abostun, eta abostun Fidel Castro egiten zuen bere urtebetetzek. Eta igual, komandantea etorko ala, eta gui, me jauen dia. Ai, ama, zer eraman behar dian nik eta eman genuen, urra ezpikua, bakaiaua, gauzak, gure irazalko gazta, eta, dana, aeroportu geratu zen. Nola aeroportu? Nahaztu, maleta esan iritxio? Konfiskauta. Konfiskauta? Eta ze jantzuen orduan? Eta gero, han inventatu behar genuen, a ber, ze mardeun, ze ekin, eta, es que viene el tal, que esto es para el que es, y, beraiek, azkenen, ez dakit zein geratu zen, baina bota seguro ez ez. Eta, moldatu ginen, eta zeune bakaiaua, txerna, zeune perregile karri jazu, eta belar bat perregile dantza aukenat, baina ez zan perregile, ez zan belarra. Ze izango zan? Eta zilantroa, o zera motitzen? Ez, belarra. Belarra, Belarra perregile dantzekoa, eta ni laune esaten, hau balimado, honekin ingo diabi. Hemen ez da besteik, hasi eske, eta moldatu ginen, eta mantekila karri jazu, eta zema behar dezu kiloa eta parrezkat tipoa. Zeba. Zeo eta mantekileik. Giltza batekin juntzan, kamara, hua iriki, eta hola laurre batekarri zuen, eta honekin... Moldatu bai. Moldatu. Ona. Bai. Bueno, hemen atxerrik etxarraka. Ingo deuna da, baitu, ni tomateo garbitzen geldituko naiz. Bai. Horre ja hartu du, sustantzia harra, ezta? Hori tomati eskatzen naiz ego, ezta? Bai da. Jungo gara erreportaia ikustea, bitarten tomate botako dugu bertara, eta bitartian noa jungo gea? Usur bilaino jungo gea, bordatxo tabernara, eta ikusiko zuzea eragi egosi, eharraitu ben bertan. Aragi xaua egosi, ikusiko da gaziton gaurkoan.
Aba, Joseba, lehen Avenida Tabernean ginen, eta gaur Usurbilen, ni Paulino Ibarginen naiz, eta Bordatxo Taberna nik gaur erakutsiko dizuet. Bueno, Bordatxoan hasi nintzen, guen dela 17 bat urte hola. Hemengo nagusia zana, jubilatzen zara, eta nik izan nuen aukera Bordatxo hartzeko. Eta esan du, hau da neria. Beti izan da pasillo bat, tabernaria, barra, zukaldia, pintxuak, razilluak, bokailuak, hori da niri gustatzen zaitena. Eta, bueno, ez esan behar dizuet, da zoragarria. Osa, edade guztiko jende etortzen da, gaztiak, umiak, zarrak. Eta hori izan da beti, lakeda da esaten bezala, ez? Eta hori netzako da gozada bat. Pues ni normalian, goizeko 5etan esnatzen naiz, eta ditut, kamioa diela, makina piztu, pintxuak egiten hasi, eta ja, 7etan nola irikitzen duen, ja, etortzen da, ja, lankide bat, eta ja, ez teke, ja, martxa. 7etan, pintxua, ja, hortxa aztea prozesu guztia. Eta normalian guk hemen egiten duguna da, plater kombinatuak, azte bukara nola izaten potentiak, gio futbola dela, ez da ala, jende gaztiak eta estanak, etortzen da, plater kombinatu jatea. Eta oso lagarria eta sobre todo, bokailuak. Pues bueno, ez autu zuen, taberna nola dan, eta bueno, ez autu zukaldea. Eta ze gauz, erra eta aragi osila nore egiten den. Aragi osila hemen Bordatxon beti izan da. Guk ditzeiona txankarra, egala eta kostillarra. Eta aragia normalen Usurbilkoek jartzen dugu, bai, otorgozokoa eta heladio. Eta oso horreza da, mozten du pusketetan, eta urakin, ez dugu, ez porruik, ez azanajuik, ez tipuruk, ez dugu ezer botatzen. Gio, eltzia jartzen dugu, 2 ordu irakiten asteanean, fuera. Ez, beste sekretituk ez da. Lo único, ze pasatzea, aragia eosita dorien, osagaiak ibiltzen deguna da, bai piper berdia, piper gorria, txoizua eta tomatia. Eta normalien pintxotan atatzen danien, ez du ezer nahi, aragia bakarrikan. Eta goz bat, nire gilera gustatzen zena da, ezurri, urdezpiko ezurrek antzea. Aurrera gehiago gutxi, eta aurrerako 5 izan zian txarrenak. Hortiken aurrea izan zen, urdezpiko horrekin dena da, garbitu, enbasatu, eta geok prestatzen du tabernako, xerratzeko, normalen pintxuak atatzen du, pila bat. Pintxuak, horrazioak, hor dako aukera. Aragia partez da, urdezpikoa bigarrengo Bordatxoko estrella esaten bezala, ez? Horrenekoa, ez dakit. Eta bingeina da, estrella, lehen esan dut, baina da, estrella, da. Kanpotik etortzen Bordatxoa, bingeina jatea da, ez da posible. Ni harrituta gatzen ez dago. Venimos a comer la lengua de Paulino. Hemen ja aragia prest dago, ja 2 orduko guzio izan dugu, eta baingo duguna da, 4 eratara prestatu, hemen normalian jartzen dugu bezala. Hola, moztu, eta jende asko ezten du, aragia utxik, dala, ester gabe. Eta guain, itegen deguna da, beste erabatian, txorizuakin. Horrela, eta beste gehien eramaten dela da, aragitea, ogitartean, holaxe. Eta azkenekoa da, horrela, behatu txaka, gio txak, gio piper gorria naztu, txaka, gotita, hor. Ikusten zuen, odia 4 formatan iten dugun, normalian Bordatxo. Bea, Joseba, eskerrik asko, bira gure pintxoak hemen daude eta denak konbiatuta zaudete. Eta bakizu nun gauden, Bordatxo tabernara etorri nahi zuenian. Agur! Ai, ama, Paulino, erra mingainakak, Zesa soia eta ze humoria. Noiz etorriko aiz gurekin hemenea kosinatzea. Neak enian konbidatuta dago. Eta gogokin gatu nago garea junda gauza asko dastatzeko. Besarka da hondi bat, eta esan dakua. Urren azose pentsatu nek hartzeko. Bueno, hemen txegoaz, behitu txitxiri hauek ze itxura. Esan dut krema bat ingo deula, baina hain ondo pikatu ezu barazkik, pena matitela krematzia. Pena matik krematzia. Baina, bueno, ikusiko deu. Pizka gehiago hemen pare da minutu. Eta, inbiar deuna da, behitu, hemen nindeun bakarra da, tomate guztia ondo txikitu,
eta bertan jarri hortzeon txerriki guztiekin. Falta zaigu, tripakik botatzia, saltza, eta piper hautzak, ezta? Bai. Vale, eta hemen, dakau, gelditze zaigu pixkat, esan duna, geho, mamila hauekin, pepitak honea ateatzeko, baino asko gustatu zait, mamila aprobetxatzeko. Zeratik gainera sustantzia jarra ukitzeko, gelatina bezala ukitzeko behor, ez da? Hoi pena da ez aprobetxatzea. Bai. Eta pepitak geho landatzeko, nahi bazue, Daneako. Vale, horrela seingo deu, azkenengo huelta. Vale, hauek, behitika mamila kendu. Venga, eharra. Venga, gaurkoan untxintzako jarriko dugu. Venga, eta hau, ebai, barroa dena, ezta? Oso ondo, bai. Venga, beste bi vuelta eman hor. Eta hemen, zure kontu, tripakik, hautzak eta histori botatzeko, salda pixkate berbau esatezu botako zula, ezta? Bai, hemen botako dugu piper pimentoia, hau ahumatuak, ehartua. Bikain. Gero, hau, kutxixo botako dio pikantea daukela. Hau da, Ibarrako piparrakin indakoa. Karri hori pixkatonea botako ziot. Pikantia, baino pixkat. Eta gero, kaiena batzuk. Kaiena batzuk, Kaienaren beti tamainan. Gertatzen zaiteken anek batutan. Batutan botatzezu kaiena bat, eta pikantea ateatzezu. Eta bestetan, erdila bota, esatez, bat botakoet, baino, eta gutxik daka sustantzik. Ezakit, batzutan ere botatzen diozu eta ez to pikanteik hartzen. Eta gero, urrengo egune probatzen dek, eta jode, nola da. Eta igual pikante dago. Ja, eharra gauza. Hemen pixka botazio, eta nik beste pixka botako zeu. Si, txura, egia esan lehenu esan deta arrautza pregitu da jartzeko hor baino. Ez ki hori, eosetako balilloik, ez da? Hombre, hemen arrauz batzuk jatzen badek, arroza egosita aparte naztu, Paulino mingaina, zer gauza, Daneako. Ona, emango joan indar pixkatzea, tikan botako zuarak jabertara, ez da? Botako du, ja, Bai, tripakik, bota, nahez unian, bai. Ni indetena dale bai, behitu, labetikan ateaitugu txitxirioak, eta behitu ze errezeta erreza izan dan, Barroa sartu, utzi hor murrizten, eta bain kurruskari bezala gelditzen diagola jateko, ezin hobiak. Eta bani joa plateran bila, platera aratzeko gure errezetak. Txirreki txarraka, ni uste txitxiriok hementxe jarriko ditu, razio txiki bat. Oso ondo. Eharra, eharra! Ai, ama! Zer hauza hona. Indar pixkat ematen bat zue. Bale, zue emango zue urra. Bai, zeratik ez du oso potolo gehatu bersaltzak, ez da? Bere puntxuan gehatu behatu. Bai. Bai, ez tare... Ez zai gustatzen oso... Likido ere. Bai, baino mamitxua, bai, pixate Espainiak, haula, nola geratzen dien. Likatxu hori gerditzia, ez da? Ona. Bueno, hau, hemendikan kanpora, hau eta hau ere bai. Bueno, hau hementxe, hau garbitzea, eta bi hauek ez daudela hutzak, hemen lagako ditut. Oso ondo. Ni usten dut honekin bukatu ezula, pixka gehiago beharko hu ez, ezta? Ez, niko lautziko nuke, ja. Oso ondo. Ningo etena da, behitu, hau, esan dugu puretxua ingo genula hasieran, baina bakizu ez zaitela asko gustatzen krematzia osoika jatia da ona. Hoi bai, gumiak ez bagola jamer, krematu lasai asko, esan lala. Bueno, eta hemen ningo deuna da, behitu, txitxirio, errexea, eta behitu gutxiko jazu, horko goiarak txiki bat honea botatzen. Claro, bai ez. Hoi izango zen ja, behitu, hemen, raziotxo bat, horrela, xe? Egia esan, hain ondo pikatu de barazkiak, pena bat egitela, birrintzia. Orduan, hau, listo horrela. Hemen dikan jarriko jau, goiaraka txiki bat, bertan, txikila, Xerri horrela, erdin zulotxu hain. Eta, nahusi, ez da? Eharra egin diu. Eta gero, kurruskari pixka topatzeko, hemen jarriko jau, hola, txitxirio kurruskari batzuk. Horrela, xe. Vale, eta tripakik, behin irekiten daudela, harriko deu ja, zu gutziko zenun etxen pixka gehiago murrizten. Geixo. Baina, bueno, gaur egun badator, eta... Baina, ez asko gehiago, Ez asko gehiago. Nahikoa orduan. Venga, hartuko deu, hauxe, eta hemen razio arba jarriko deu. Hau dekau sustantzia indiuna gaur, hemen. Goierriko dola, segandik ebai, Zautzalde zuneo, zaba, patxi, zantz, eta horrizikuak, asko, Vale, eta nera aitona jaman aldizuta zian, segula. Nei ez, baino etxeko kliente batzui, bai. Bai, Osa, jatetxea torreko zarazkotan jendian bila, ez da? Nire ama eta ezaune dien, nire ama eta behasengoa. Ama behasengoa, nire amunan laune izango zan, ez da? Ondo. Bueno, hango ikutu emango jo, aitan omenez, pesil pizkagarriko zio, vale? Sin falta. Sin falta, ondo, a ver, hemen osto polit bandundakaun. Venga, a ver, hau xegarriko ziot.
Hola, xe. Beitu, ze tripakik, Beitu. Ni honen bila joan izan mutxurrek. Beitu, hemen dakau. Gaurko txitxirien errezeta, hemen txe mutxurrak eta tripakik, eta beste gabe. Jarra. Eskerrik asko etortzeatik, eskerrik asko jendiai ondo likatzen jarraitzeatik, eta jarraitu beste urtian. Bueno, a ver. Bueno, aio, Agur, laburra, bai, gero arte. ordizira, erki jatea. Aio. Agur.